uste dela oso jai berezia, bai, eibartarrontzat, bai, hori dantzari xendaz, justo urtetzen garela dantzara, tal, gainera urteko lehenengo dantzaldia, erromerixa bat lan herriko jorduan. Zaget, gogotxu, nik uste danok. Bai, apuntau ginen, ez dakit, 4-5 pertsona gure artean harreman handixak dakaguna, eta gero bai ikusi gain duen taldian jende gehiago zegoela harremana genkala, eta bai, dakago talde bat WhatsAppian izen berezi batekin, eta hortik ja gauz prestatzen San Andres egunian Baskarixa, Erromerixa hostian. Geren beste jende dagoen ez plazan ez da nabaritzen zerbak eskitxe baldin badozu, baina zuk dakazu pentsamendu hori buruan, orduan respetu ematen dago. Bai, nik esan, gainera azkenengo ensaioan, pasadan aztean esan San Andres uste dela egunik onena estrenatzeko plazan, ze dau jende asko, baina da egun osoan jai girua eta jende asko dau bebai elo suyo, ez da zuri begira, ez da euskal jaian urtetzia bezala, ja dala emanaldi bat jende gehixokin begira, eta hori, lehenengo aldia izateko nik uste San Andres dela bastante gunona. Bueno, astapenetako taldian justo, hori nola dian hasi berriak ez dakite asko, baina bai gero jarraipen, ni astapenetaz aparte jarraipen eta sakontzeko taldietan, eta bai batzuk askatzen dute banangoa, edo beste batzuk fandangoko urrats gehiago ikastia, edo ez dakit. Frustrazioa ez egotian hemen txikitan, eta nahi dugula ikasi, ze erromeria baten gauzenian, ikuste mundu guztia dantzan, eta ni bai nahi gotin dantza. Nahi gotegon horko festa giruan, eta orduan horra etxika puntu nahiz. Orduan ikusten osoz, nik ikusten dut, unbientalian hain gutxi, eta gero berrogei ikasle eta gehixenak gaztiak dira, eta dingo, txikitan apuntagu. Hori ume gehixenak dabiz. Kezkan, eta gero modernua, eta gero bestak zer, eta gero bestia, eta ja ez da bakarrik dantza girua extraeskolarrak, edo musika, inglesa, ez da zer, orduan mugatu itzen da asko zure zuk zealdoran, hori da, orduan bueno.